Erramen paradoxikoek look internazionaleko handi-mandi bat zaki zuzendaria den edo zer den, baina erabakiak hartzen dituen horietako bat elkarrizketatu dute. Hori. Eta galdetzen ba Sintxan eta Doraemoni buruz eta hori. Eta katalanen galdetu diete ea nola dagoen egoera, ea bikoiztuko diren gauza gehiago edo. Eta gizon honek esan du Doraemonek gaztelaniaz bakarrik hitz egiten duela. Gaur egun Boeingen bakarrik emititzen dela eta ez duela zentzurik beste hizkuntzetan bikoiztea ez delako emititzen. Eta hori gezur handi bat da, ze une honetan bertan ematen ari da ETB3, Galiziako katean ere ematen ari da, eta Puntana. Beste nonbaiten ere. Eta hori berak esan duena gezurtatu egin diote iruzkinetan jendeak, baina bueno, honek segitu du berearekin, eta hori, eta esan du, Doraemon va hablar el idioma que habla. Horrega, literalki, esan du. Eta orduan, Doraemonek gaztelania bakarrik hitz egiten du, ez du ez da japoniera hitz egiten, gaztelania bakar. Eta, ridikuloa da. Has hablado también de doblaje importante, ahora, pues nuestro público y Twitter en general, ahora le dan también muchísima importancia. Hablamos, por supuesto, de doblaje al castellano, como no, pero también doblaje en algún idioma autonómico, como por ejemplo el catalán o el gallego, también se está barajando para estas nuevas producciones. El problema, ¿algún doblaje autonómico, por un casual? Es difícil porque, claro, el problema es que Doraemon solamente en estos momentos, por una serie de circunstancias, solamente se emite en el canal Boing. Y el canal Boing habla en castellano, Doraemon. Entonces, claro, las cadenas públicas que antes pues apostaron en su momento por Doraemon, en estos momentos no, de alguna manera, no entra dentro de sus planes. Entonces, claro, me da la impresión de que no tiene ningún sentido si Doraemon únicamente lo pueden ver en estos momentos en castellano y que habla castellano, es doblarlo a otras lenguas. Es decir, considero que lo justo es que Doraemon hable pues la lengua que hable. Evidentemente, esto se demostró que cuando estaba en distintas cadenas autonómicas se dobló en los distintos idiomas, porque Doraemon hablaba otros idiomas, pero en estos momentos, por las circunstancias que son, pues habla solamente castellano. Uh-huh. Pues esta información también le va a interesar mucho también a la gente, porque ahora están muy, muy atentos a este tema, por supuesto. Sí. Sí, sí, nosotros llegamos a doblar Doraemon, pues evidentemente en televisión se dobló pues a cinco o seis idiomas, se dobló castellano, catalán, euskera, gallego, valenciano y mallorquín. Se llegó, que el mallorquín no es una lengua, es un dialecto, pero se llegó a doblar a seis, incluido el mallorquín, en una época. Wow. ¿Por qué? Porque se emitía pues bueno, pues en estos idiomas. A medida de que se han ido pues estos canales, no han dejado de emitir, pues bueno, pues nos hemos quedado únicamente en el castellano. Es decir, nosotros fuimos unos pioneros totales y absolutos de las lenguas distintas, es decir, no, sin ningún problema. Y las películas pues también se doblaban, como mínimo se doblaba al catalán, euskera y gallego, aparte del castellano, evidentemente. Claro, claro. Bueno, ba, hori, orduan kontua da, gizon honek erakutsi duela, hizkuntza autonomikoak gorroto dituela, eta ez daukala inolako asmorik, bikoizketa egiteko beste hizkuntzetan, gainera, hasirak diru kontuak aipatzen, ez dakizte, kezigareztia da, ez dakizte, eta hori ere gezurtatu egin diote, katalanek esan diote, doainik ateratzen zaiela, euskara eta katalanaren kasuan subentzioak daudela eta doainik ateratzen zaiela. Galizieraren kasuan beste zerbait da, baina gutxienez euskara eta katalana doainik dela, eta ez badute bikoiztu nahi, haiek ez dutelako nahi da. Ja. Interes kontua, politika kontua baino ez da. Eta horretan geratu dela dirudi. Galdetzen du Arkakusok, eta orduan noiz eta nola egin zen Doraemonen itzultzea? Ba, garai batean desberdina zen guztia. Garaiak aldatu direla, hori esaten dute, ez? Betiko aitzakia. Bueno, badakizue, nahi duzue kontatzea historia Doraemonena nola den?
Kontatu, kontatu. Doraemon gazteleraz bizkaian bikoizten da, badakizue? Bai, egia da. Badakizue Galdakaon eginda, betidanik. Bai, eta bueno, eginda estudio batean, pixkat modu berezian. Eta agian horregatik Look Internationaleko tiburoi hau kejatzen da, ze eginda estudio oso oso jen pixkat. A ber, ea aurkitzen dudan hitza. Bueno, ez eta aurkitzen. Eginda estudio batean non beste estudioekin konparatuta ezen bermatzen ezer. Etzen bermatzen linguistikoki, etzen bermatzen zuzendaritza artistiko bat, etzen bermatzen teknikoki nola egiten zen. Osea, eginda bueno, pues konparatuta pues beste seriak nola egin diren edo incluso euskerazkoa nola egin den, ba egin izan da, ba bai nola esaten da toda 100. Asiako bazar batean, bueno. Pues holako zerbait izan da urte askotan Doraemon, bai? Eta gehiago boinen esku, zergatik boin ez da benetan pagatzaile on bat bikoizketak egiteko eta bilatzen dute merkea izatea, bai? Eta horregatik eramaten dituzte beraien produktuak, ba gutxien ordaintzen den tokietara, hoien artean Bizkaia. Eta edo Sevilla aldera, edo Valentzia aldera, zenbait tokitara. Eta hori dena, ba, bueno, urtetan egonda hola martxan, eta orduan horrek euskararen kasuan bezala, sortzen ditu dinamikak, bai? Sortzen ditu dinamikak. Eta orduan horrelako tipo bat ateratzen da, eta esaten du, noski, euskararen bikoiztea oso garestia da. Noski, karo, gazteleraz lan egiten dutenak, ez dute pitorik egeko horatzen, eta egiten dute jendearen ez erdiarekin, osea, laurden batekin baino gutxiagoekin, noski, garesti irutzen zaiola dena. Eta egia esan, animea bikoizteko, hori, esan ditzagun, sortzaile handien eta banatzaile hola berezien gauzak ez ezik, ba hori, zer esango dizut, ba, Akira bat, edo garai batean Ghibliren eskutik etorzitezkeen gauzak, horrelako gauza puntualak, bueno, asko zaindu dira, eta kontu handikin egin dira, ez Disney bat bezala, adibidez, ez? Ez hainbeste, baina, bueno, baina asko zaintzen zen, nola egiten zen. Aldiz, hori, selektak ekartzen ditun gauzak, edo Lukek ekartzen ditun gauzak, ba, gehiago begiratzen da merkea izatea, eta kitxo. Bai, eta etzai askorik inporta, hau txak aldatzea, ez kalitate kontrolik ez pasatzea, eta bar. Eta, bueno, nola jende askok ikusten duen, ez, eta ikusle kopuru handia daukan, ba, horrela tapatzen da pixka bat. Orduan, hori dago, oso zaila da enpresa handi horiekin, nonda ez dituzun behartzen lege batekin, ba, euskaraz, o galegoz, o katalenz, badakizue katalanak, bueno, pina egiten dute, jendea dira, multzo egiten dute. Eta orduan talde bezala defentsa bat daukate. Zeratik esate dute, aizu, hemen gaude, horrek ez du esan nahi 500.000 ikusle mespretsatzen dituenik Crunchyrollek adibidez, Zue pentsazazu, ze, 500.000 pertsonak ikusiko liuzke euskeraz animeak, ba, igual ez. Eta 250.000? Eta ze, mespretsatuko lukete? Ez. Zer gertatzen da, 250.000 horiek gazteleraz ikusten dutela. Orduan, ja, beraien bezeroak dira. Ez dute behar. Ez dituzte egin behar bezero horiek. Ulertzen? Orduan, bueno, hori da benetan zaila.